Bien, truko zarragaldeko. Bai. Berriz, kusizun. Kusizun, pronto ya. Hemen, esto, Petrilla, Petril zian, bai. Eta egurra pilatzeko ibiltze zan. Kamioian aparkalekure baumentzan, ala ikusi izan duet argazki matzutan, guatzizea. Zer, esan izot, baitina, beste aina ganez, baina kamioia. Egurra gero, no amate zuen, hemen pilatu eta... Hemen tikan, gero, esto, kamionetan emate zuen da. Beho, aso, ikazta zuen. Esto... Sus Marieta José, esan ez dut uste, gurdu jaula moxo esatezan da, han jaula gase ezaz, egur zer bat. Haren gainera, bortatzen zuen, aurruko, takan, ez dakiz eman, nik zer da jo, arkupi hartainako luziak, Ai, unea, eta horret zen. Pilak, eta horrerrakoi, dana lokatzen, da nik bizi ginen, bizitu ginen, karretera, nola domez, ordonetzan, karretera. Ez erraz? Baina lokatza, hankan jarri gezken duen. Zaten, garretan ondatezu. Eta bezala adelantek, etzan duen. Festak eta hemen iti altzea maizu. Mitxo. Bai. Merilla. Bai. Txintxuna, txerrepetin, noiz. Kue festa hori. Mintxa, zu beste oroimen batzuk goitzuzu, beste plaza bat guk egurrez pilatuta ezautu, baina beste plaza bat bai goguan izango zu ez? Nola bizitzen zen duzu plaza? Nire lehenengo plaza, Petril duglazten. Bi Petril, bat barberonetik izetortina, beste akabelatik. Eta ni bai guatzen naiz, kamioiak nola parkatzen zuten. Mojoi batzu jarri zituztu, da hintxe. Horrekin batera etorri zain, goizetan, agarrelarretako mutila jaisten zara zaldi, bere marmitakin hemen letxero jaten zen. Aimarren atxona, berantxoa. Bai? Eta baita ere, esan, ni eskolan ibili nitzenean, gela genitu, bai elementin, askotan udaletxeko gelak ere. Hemen genitu nien, gure jolas garaia, hemen egiten zen. Eta haurtzara hartara bueltatuz, autobusez agote etortze zait plazan, bai? Lehenengoa, goizeko 7:00. Arrankatzezun 10 minutu leheno Felixarrek, eta neotezan etxetik aitzen nun. Ara, autobusa, hemen den, amutxu behar. Eta San Pedroak hau laizter ditugunez, plaza honetan, biztitutako oroitzapen keragarri poliki. Petrileak eta beste bi alboak bailekin itxi, eta xexena atera. Eta erdi txiliki, Jardinto Marquez, txiliki, nolako esan gizontxoa, kapotiare ateazun behin, guretzako kriston festa izan zenua. Eta beste personaje oso importante aztezu, segundo, kale garbitzailea, enterradoria, arre festetan berriz, makil bat hartu, txintxilika soka jarri eta txupatxuz bat. Kin inez, ume guztik, txirularia baliz bezala entxibiltzez ditu. Eta nik uste, oitxe ditu dela nire haurtzarako oroitzapenak. Bai, oroimen politia di, azkenean hor gehatze zaigunak, ez da? Orduan beste ikuspegi bat. Umeak txiki izen itunean ere beste plaza bat ezagutu genuen baita ere pixkat altu xogua eta nahiko irekia, ez da? Segurtasun aldetik eta guain nabaritzen da aldaketa mintxa bat. Ni batzen ez egin zutenean arraro egin zitzaigun, ze egin behar gendun plazara ito, eta hor geunden, holtza baten modu, eta kostazak nik uste pixka bat ez. Han Petrilotatik eta oitxuta gonden bezala, gora iotzea, baina bueno, gu ere bizitu gendun bai, beste plaza biribila, bai. Eta zuku nahi, ze guatzezun, ze plaza ezautu zenun aurrenekoan? Altua, bera fitxitakoa. Nik altua ezautu nuen, ni oso txikian itzala bota zuen, baina aurrena altua. Eta guatzen naiz bizikletari nola bitzen ginean, alderdi batetik gio, bestetik jetxi, eta baina... Tego ja belaxe, jetxi zuen bera. Gero guatzen naiz, aurrena plazak etzakala jardinik gira zer,
Eta gero jarri zizkien jardinak eta arbolak eta horrena dena liso zen, gero. Eta gero ja. Da festak eta ordu nolik ezian, plaza gainean, saitzetan nolik ezian. Ni orduan uste frontoian iteziala festak. Porque frontoiare alderdi honta irikita zegoen, netzako festak frontoian iteziala. Rekordo eta ez da, seguru baina, nola segon nuke. Tamalen, zu ze plaza ezautuzu? Ze guatzezea zu txikila zinean plaza, nolakoa Tamalen? Nio gogoratzen nahi hemen zola ipar horratz bat, eta horarri batzuk eta guri biltze ginela ipar horratzen bueltaka. Bai, Zikletan ere bai, bilko zinaten hemen, hemen dikan jun da bueltan etorri. Kamioiak ere bai ingurun, ez? Bai, hemen dikan. Bai. Aimar, zuk azkeneko plaza ezagutuko zen bizikletan da ibiltzeko da kamioi tartean ere bai, ez? Seguru baltzan plaza orduan. Leno belarretan da hemen zontokia ibiltzeko eta horri ibiltze ginean da. Hemen zon iparratza eta horrekin jolasian ibiltze ginean da. Zakit. Gehiago guatzezu. Kotxiak eta ere pasatzen zean, oen ez dira pasatzen. Diferenti aldo hain plaza. Bai, oan lasatia guadotea, leno kotxian sonu bat aketio bat esan. Da, zakit. Bueno, ikustezu, bakoitzak daukan oroimenak plaza azkenian bilgune bat izan da herritarrantzako eta alaxe izaten jarraitu behar du, baina plaza ezberdinak ezagutu ditugu eta bizipen ezberdina dituzte herritarrak, bakoitzak bere garaikoak.